Martxoan eginen diren herri hauteskundeak prestatzen ari Eusko Alderdi Jeltzalea ere prestaketetan dabil. Behiei eragiten dien dermatosi nodular gaitza dela eta arrangura euskal laborarien artean, Ipar Euskal Herrian kasurik ez oraingoz, alere kezka. Arratsalde honez peletatik eta hemen asteburu osoan Biperaren besta handia ospatu duten berehala irudi hoberenak ongi etorri deneri. Eusko Alderdi Jeltzalea ere prestatzen ari da helduden martxoan Ipar Euskal Herrian eginen diren herriko etxetako hauteskundeentzat, asteburuan kideak eletan bildu dira gogo eta eguna alderdiaren presidentearen inguruan. Pentsetan dugu gure alderdiak pausu batzuk aurrera moteko aukera aproposa dela, eta gainera iparralderako bere autogobernuan eta bere biztanle guztien ongi izatean aurrera egiteko aukera ona dela. Eta guk lanean daukagun guztia jarriko dugu gauzak olan izan daitez. Jeltzaleak begionez ikusiko lukete, batera plataformak aldarrikatzen duen erakunde berria, hirigune elkarguak baino eskumen gehiagorekin, alere. Irriskoa ikusten dugu gaur egun main gainean eta presioa hainitz ezagiz beste instituzio baten gaia aipatzen balima da, isilpean den gehiengo batek, hautetsi gehiengo batek, ez dena abertzalea senditzen, ez errango duela eta horrek atzera pauso ikaragarri bat emango lukeela tokiko instituzioaren evoluzioari buruz. Herriko etxeetako bozak martxoaren 15 eta 22an eginen dira Lapurdi, Baxe-Nafarroa eta Siberuan. Garrantzitsu dela erronka handiak. Ipar Euskal Herriko behiazleek kezkarekin segitzen dute dermatosi nodular kutsakorra gaitzaren garapena. Ekainan Frantzian lehen kasuak agertu eta gaur egun jada 6 departamenduetan 98 etxalde inguru ukituak izan dira. Ipar Euskal Herrian momentuz ez da kasurik agertu, baina horrek ez du arrangura desagerrarazten. Biziki kezkatuak gira, zenta hori azken egunetan eta ikusten dugu ari dela eatzen. Pirineo Orientaletan eta zurrumuru frango eskoin ezker badela. Eritasunak berez niri hasteko nahu hainitz kezkatzen zenta bat gehiago da eta kudeatzen da. Baina da estatuaren kudeaketak hori biziki kezkatzen hau zenta haien arraposto bakarra da tropak hiltzea. Naiz eta gaitza ezen Ipar Euskal Herrira iritsi, behi eksportazioak, lehiaketak eta azokak guztiz debekatuta daude azaroaren 5 arte. Orduan erabakiko dute gaitzaren kontrako neurriak bertan bera utzi edo mantentzen dituzten. Animaleak ez mugitzea hori biziki importanta atxematen dut, zenta oartu gira azken egunetako eaketetan behi feri batetaik ateratu dela Bourg-en-Bresse herrian hor 700 animale ziren merkatu batetarik eatu da, baziren iduriz bi positibo zirenak eta hortaik dira eatu. Eta orduan biztanda mugak eta hori biziki importantea dela. Baina berriz ere da hiltze horiek, animale sanoak hiltzea hori ulertezina da. Jakimar da dermatosi nodular kutsakorra gaitzaren kontrako txertoa existitzen dela eta naiz eta eraginkorra izan ez da nahikoa. Ikusi dugu Frantzian ateratu den lekuetan hola mugatu dute eta bizikuntza martxan da, bainan badira bi arazo. Bat ez dela aski sektorik Frantzi guziarentzat edo denendako, hori lehen arazoa. Eta bigarrena, estatuak onartzen balu denek sertatzea, galdezake bere estatu eritasun hori gabekoa. Egan nahi luke, elitaikeela esportazionerik egin. MHI eritasunarekin bezala hori gertatu da, eta gero estatuekin sartzen dira ahemanetan, eta hori desblokatzen da, zenta eritasun hori denetan da. Behiazleek uste dute gaitz berri honen kontrako neurriek eragin zuzena izango dutela prezioetan. Gaur egun jada 3 eta 4 asteko txahalak 400 eurotik 300 eurora apaltzen ari dira.
presioak emendatu ziren, neurri on batean laborarientzat, eta aspaldiko urteetan sobera merke saltzen zuten eta ezin biziz ari ginen. Eta hor presio on batean ateratu dira eta orain eritasun berri hori. Urtero laborariek oztopo berriei aurre egin behar diete beren lanbidea arriskuan ezarriz. Eritasun horiei berda prestatu zen eta beroketa klimatikoarekin etorriko dira badakigu, aspalditik denek erraten dute, baina gu antolatzen gira, adaptatzen gira, gure animalekin, baina estatuak ere berluke gauza bera egin, eta haiek ez dira mugitzen, ez dute gogorik ere, ez dute den espresegina azkuntza desegiteko eta Mercosur eta olako politikei aurrera egiteko, hainiz galdera baitugu. Errandakoa azaroaren hasieran ikusi beharko da eritasuna nola garatu den, eta beti bezala laborariak egoera berri bati egokitu beharko dira. Ezpeletan munduan bildu da berriz ere bipegaren bestaren karietarat. Errazu urtean behin, deneri ikusten da bipera, zer egiten den eskolerian, gure lana da, sartzen, eta Nikola jakusteko deneri, nik aspaldi erretotan naiz, hola, deneri jakusteko. Naut ikusi nola egiten den, asko uste dute lurrian sortzen dela, ez du ekarri hori aurten landaraik. Hanitzek uste dute lurrian atxematen dula, lur txarrata bezala. Piper ekoizleak zeruari begira daude beti eta atzo ere gauza bera duela zenbait urte Kaskabarra, Barazuza, aurtengo udan beroaldia eta kalte haundiak, galtzeak batzuentzat euneko 30-40 inguru. Duela 25 urte, sormarka lortu zuten hemen, alere egunero erronka berriak. Usta urte hon bat baino apalagoa izanen da, ertaina eran nezake, oino goizda jakiteko. Zenta batzutan urte bukaeran, azaroan eta urri ondarean eta azaroan biper pixkat ontzen da, batzuek badute biper ferdea iniz oino, beraz hori zinez urtarrilean jakingo dugu ze urte den, ez da urte izigarria izanen, baina hala ere pixka bat izanen da. Euroeskualdearen laguntzarekin ezpeletarrek elkarlana hasi dute Gernika eta Lodosako piper ekoizleekin. Elgar ezagutu dugu, hiru eremuetako ekoizleak eta teknikariak, eta jadanik hori biziki importantea da. Eta landu ditugu, alor teknikoak eta hortan bakotsak ikasi dugu bestetatik eta badakigu bai nola elkartu eta nola iten alginuken eragin gehiago izaiteko elgarrekin. Horrek eman dizkigu zenbait herramienta horrei aurre egiteko eta ikuspuntu ezberdinak jakiteko eta ikasteko. Bata besteekin akzioak sortu dituzte nekazari arloan gaixotasunaren kontra teknika ezberdinak erabiliz, edo gero promozio ariketetan ere nola hobetu. Bakoitza bere aldetik izan ordez, lotzen dira eta elgarrekin atera bide berriak izaten dituzte. Azkenean denek problematika berdintsuak dituzte eta elgarrekin lotuz lankidetza garatzen da, eta hori da gure Euroeskualdearen funtsa, lankidetzak garatzea, sareak garatzea eta elkarlana garatzea. Ezpeleta, Lodosa eta Gernikako biper ekoizleen elkarlanak balio du ere iruzurraren kontra borrokatzeko, ekoizpen jasangarriak sustatu nahi dituzte, baina arlo untan ere denetik ikusten da biperaren inguruan belarritakoak bezalako gaiak aipatu gabe. Bistan da. Hortako, eguna behar da markatu. Ezpeletan gaituzue beti eta orain agurtzeko eta aintzina segitzeko musika pixka bat asteburu osoan Baionan koruak festivala ospatu baitute. Bihar arte!